Irati Azkue, Eusko Ikaskuntzako gure laguna, egunon. Kaixo, egunon guztiari Gorka. Kultur ekoizpen feminista, hori dela esan dugu, beraz hori ulertezakegu, kultur ekoizpen feminista bat zer den, baina kulturgune feminista bat zer da? Kultur sorkuntzarako espazio feminista hori azaltzea zer den, ez da hain erraza, ez da? Ez da inerraza, baina horretarako gaude. Izan ere, azken hamarkadan Gorka, ekoizpengune interesgarri asko sortu edo errotu dira Euskal Herriko hainbat lekutan. Esaterako Araban, Garaion eta Azala daude, Okela Bilbon, Dinamo Azpeitian eta horrela jarraituko nuke zerrendatzen. Badute komunean zerbait. Horietan guztietan, kudeaketa ereduak kolektiboa da, kolaboratiboagoa eta feminista. Hori pixka bat abstraktua egiten zaigu, kudeaketa bera ja abstraktua da, kudeaketa hitza bera, kudeaketa kolektibo, kolaboratibo eta feminista, nik uste norbaitek azaldu beharko digula nola funtzionatzen duen kulturgune feminista batek. Eta ea hori egiten duten gure hurrengo gonbidatuek. Eneritz Artetxe, antzerkilaria eta idazlea, emakumeek euskarazko antzerkigintzan izan duten lekua ikerkutu duena. Egunon, Eneritz? Egunon. Maider Silbeti, giza eskubide eta garapen iraunkorrean aholkularia Aizur aholkularitzan, ongi etorri zuri ere, Maider. Gaixo, egunon, esker. Eta Amaia Gabirondo, Arabako Oza eta herrian dagoen Garaion sorkuntza guneko eragilea. Egunon. Egunon. Ez dakizuek ikusi ote duzuen, Sultanaren Ametsa pelikula, oraintxe aipatu dugun pelikula hori, aukerarik izan ote duzuen, edo gustora ikusiko ote zenuketen? Bueno, nik ez dut ikusi, Maider naiz, Ni ez dut ikusi, baina gogoan diatat ikusteko ze Isabel Ergerakin urtetan kointziditu nuen artelekun. Orduan, espaldiko ezaguna eta bere lana, lan prozesuak ere ezagutzen ditut, eta berak, hori kudeaketan, baita ere, eta animazio, baina kudeaketan, animakieidan egiten zuen lana ere ezaguna daukat, orduan, nik ere ikusi nahiko nuke. Ez dut aukerarik izan, baina gustora ikusiko nuke. Ez dakite Eneritz eta... Ni Eneritz naz, eta ez dut pelikula ikusi. Eta elkarrezketaren azkenengo zati ziren zundot bakarrik, eta ez dakit oso ondo, enazko katzen oso ondo zer dan, baina nahiko ikusi. Ni zinera joateko tartea hartzia, niretzako izango zen zoragarrixa momentu honetan. Oso lanpetuta bizi zaretelako. Izan ere Gorka begira, Amaia Garaion sorkuntza gunean dago, bertan esan baitugu, Sultanaren Ametsa kultureko izpen feminista dela, eta gaur Garaionen, 80 lagunetik gora zaudete lanean, ez da Amaia? Bitzetan bada ere... 100 pertsona batu dira, zu txikien iraultzaren barruan, eta niri kafea egitea prestatzea tokatzea gaur, baina horrari dira pentsalari pila bat, eta eztabaidaguneak sortu dituzte, eta oso gai interesgarriak, eta gaur egun aztertu eta aztartu beharrezkoak. Eta Garaionen Amaia, sorkuntza gunea dela aipatu dugu, bitzetan bada ere, zer nolako sorkuntzak sortzen dira zuen zentroan? Bitzetan esateko zaila da, baina anitzak, oso anitzak, eta Euskal Herriko sortzaile guztientzako bateak irekita ditugu, eta hortik datorren aniztasun handia, ez da? Bakarkako lanak, kolektiboak, gaiak ere, gaur eguneko bizi-bizia dauden gaiak, ez da? Alde batetik, familia eredu berriak, edo ekologia, edo, hitza hartzeko eta poderearen banaketa nola egiten dugun, eta ze lanketa egiten den horren inguruan, ez dakit aurrean daukate gaur egun biharre hasiko dan kartela martxan, eta daukagu gerrari buruz ere batzuk hitz egingo dute, beste batzuk lokantak garaikidetu, klima, mila gauza, ez da? Gaur egun pilpilean dauden gaiak. Antzerkian musika ikusentzunezkoak, ere guztietako sorkuntzetara irekita dagoen gunea izango da. Eta nahaztutakoak, gaur egungo generazioak egiten dituzte, nahazketa oso ederrak, eta oso, esperimentalak, ez da? Danetik, pixkatxo bat danetik. Dira, azken aldian sortu diren kulturgune askotan ere esaten da, kulturgune feministak direla. Baina zer esan nahi du horrek, Maider? Zerk bere izten ditu kulturgune feministak adibidez besteen gandik? Nik uste gaur egunen ekan ez dakagula definizioa eskuliburu bat zer dan kulturgune feminista bat, ezta? Bai pausoak eman dituztela,
Eta nik uste, batera esperientzia, eta uste hori egingo degula Bilbon, urrian, justo eusko ikaskuntzak antolatutako jardunaldietan, ze printzipiorekin edo ze irizpide ditugu kultur sorgune edo kultur kudeaketa feminista aurrera ematen degunean, ezta? Nik uste, ez dagoela eskulibururik, eta egiten ari gera, eta esperientzia jasotzen ari gera gure testuinguru kulturalean Euskal Herrian gutxienez, hemen ematen ari diren proiektu eta elkargunek nola funtzionatzen duten ezagutza. Nik esango nuke nire iritziz, eta justo horizontaltasuna, ezta? Eta asambleario moduan iritziak eta erabakiak hartzea. Hori nik esango nuke dela ezaugarrietako bat. Kulturgune feministek aurrera egin alizateko mugarrietako bat, ezta? Hori litzateke. Eta adibidez, Amaia, sartuko bagina garaion kulturgunera, somatuko genuke, hor kulturgune feminista dela, ez dakit espazio emanaketan, edo dagoen jendearen generoari dagokionez, edo... Itzegin dezakete apur bat? Bai. Bota? Bai, eske hor, ez dakit... Nik uste dut, Maiderrek aipatu duela, nola esaten da, izatea, horizontala edo, nik uste dut, ez dakit, egia esateko, eraikitzen ari garela kultur espazio feministak nola zezagarri zen baduten, eta hori, ni pizka bat, igual ezin daiteke horrela esan kategorikoki, ez da, baina, ikusita espazio ezberdina, garaion adibidez, edo beste hainbat, eta igual nire esperientzia artistikotik eta egin duen ikerketatik ere, Maider entzun dotezenan zure hitzak, etorri jata beste bat burura, eta da artisten zaintza. Artistak zaintzen dituzten guneak, artistak zainduak diren guneak, eta, pertsonak orokorrak zainduak sentitzen diren guneak, baina uste dute kultur jardunean lehen gaia artista dela, eta oso leku gutxitan sentitzen garela zainduak. Eta zainduak esan nahi du espazio aldetik, eta zu aipatzen ari zinen orain, espazioak ezberdinak dira, garaioen ez dakiz. Espazio aldetik, ordutegi aldetik, egitura aldetik, testuinguru egokiak, edo erosoak, edo bere lanaren aldekoak sortzen dituzten espazio horiek, esango nukenik direla pizka bat feministak. Pertsona erdigunean jartzea, adibidez, esan nahi duzu horrekin. Pertsona artista esango nuke. Artista, ez da? Artista zaintzea, eta artistaren beharrak era guztietakoak nolabait kontuan hartzea, ez da? Kontuan hartzea, eta kontuan hartze hori egiten da nik uste du, modu horizontal batean, aipatu duen bezala Maiderrek esan nahi dut ez da pertsona batek erabakitzen duela. Ostras, hau da egin behar dena, ez? Badenon artean, hausnartzen da, zer den egokia, zer behar izan dagoen hor, ze zailtasun daukaten batek eta besteek, kulturkudatzaileek, beste herritarrek, ez dakiz zer. Hori da, modu horizontal batean egiten da, baino zaintza hori, eta kultura bera jartzen da erdigunean, eta artista bera jartzen dira erdigunean. Hori da, nik uste dute ezaugarrietako bat. Eneritza aipatu dugu, zu antzerkilaria zara, aktorea, eta hainbat argitalpen ere kaleratu dituzu, hoietako bat karambola irukoitza da, eta justuri, esango diazu, nola ahoskatu behar da? Bizkaitza guztitura hori da justuri. Justuri, teatroaren sortzaileare bazara, eta agian aipatzen zenitun ez hori guztiak zuen konpainiara ekarri dituzue, horrela integratu dituzue zuen lan dinamikak, sorkuntzak, harremanak? Nik ezin dute hori horrela esan, ni egia esateko bideo honetan nahiko sortzaile moduan, sorkuntzak nahiko bakarkakoak izan dira, hasi nintzenean horrela nire kontura sortzen, nahiko bakarkakoak izan dira, izan ditut hor bide lagunak, baina apurtzu bat, ez dakit, nik uste dut bide honetan, antzeslanek beraiek egin didatela pizka bat hausnartu erazi, eta uste dut
orain iristen ari naizela, ez, gutxinaka konklusio horretara, egiturak beraiek direla aldatu behar direnak, eta bar, ez dakit, suposatzen dut, pizka bat txertatuta daukadala ikuspuntu hori, baina egia esan, oraindik egia esan ez dotzat benetan heldu horredi, ez. Askotan, iruditzen zaigu artistak eta artearen mundua oso mundu progresista dela, edo oso mundu nolabait esateko berritzailea dela, ez, gizartearen abanguardia izan daiteken mundu bat dela, baina batzuetan, adibidez, Amaia, zuk esango zenuke arte eta kultura mundua matxista ere badela edo izan daitekeela? Bueno, nik uste dut gaur eguneko gizartean, eta daude estadistika, nik ez dut esango, ezta? Neritzeko oso ondo hitz egin du, nik bat egiten dut berarekin, eta bere liburuarekin ikerketa bat denez, are gehiago, ez? Eta bera bezala daude beste lau ikerketa agertzen diana datuak. Ni joango nitzake datu horiek agakatzera, eta nahi duenak hor daude, ikusgai, 2020tik ez dira berriztu, ni saiatu naiz ikerketa berriak ikusten, aber dauden, azkenean musikakoa agertu da, eta begibistakoa da, sektorea, oraindik, gizarte osoa bezala, daukala lan egin behar asko, eta sakonki gaiari heldu beharra. Azkenean, ezin duko esan kultura matxista danik, ez dut nik hori esango, baina bai kultura sektorearen egoera, erreala, gauza asko dauden lantzeko, gizartean orotara bezala, ez da? Baina oso tamalgarria da, horra agertzen diran datuak, eta ez da artisten arazoa, baizik da hori nola gero plazaratzen dugun, nola programatzen dugun, non lehen estendan ekonomia, eta batez ere, sektorea oso prekarioa dala, oso prekarioa dala, eta prekaridade horrek egiten du, areketa, egoera askoz ere, tristeagoak eta tamalgarriak eduki behar. Ari gara hitz egiten emakumeen presentziaz, imaginatzen dut. Ez bakarrik emakumeen, emakumeen presentziak, baita gazteenak, baita beste genero anitzetakoak, orduan, gauza asko dago radiografia egiteko, orduan, eta ez dut esaten modu, daude estadistikak hor, eta estadistika horiek ez dira mugitzen urtez urte, eta estadistika horiek mugitzeko, mugitu behar dana da egitura, bera, ez da, komunikabideak, ez da puntualki tratatu behar dan gai bat, baizik egituralki nola aldatu, baina ez da kulturala, ez da, orduan, hau sistema bera dauzkan zirrikitu guztiak, eta podere aldaketaren lekuak ez baditugu. Ara. Moztu da konexioa. Tira, hori da, Amaiarekin moztu da konexioa. Bitartean hitz egingo dugu baita ere Maiderrekin. Maider, esan dugu zu aholkularia zarela, aholkulari zerbitzuak eskaintzen dituzula. Besteak beste, hirigintzan arte garaikidearen produkzioan eta partaidetza politikoaren arloetan ikerketak egiten, eta horietan ikuspegi feminista txertatzeko proposamenak garatzen. Nondik etor liteke irtenbidea? Zeintzuk dira proposamen horiek? Nola txertatu sektore horietan guztietan ikuspegi feminista? Amaiak esaten zuen bezala, ez da aparteko mundu bat, ez da, kulturgintzakoa edo arteana. Orduan, egitura patriarkal eta matxisten gainean eraikitako egitura bada, ez da, eta kulturpolitiken inguruan ere, aspaldian egindako hausnarketa, berak Amaiak aipatzen zuen bezala, ez, kapitalismoari begira edo etekin ekonomiko eta politikoak lortzeko politika batzuk dira. Eta izan ditugun, orain pixkate aldaketak egon daitezkeen hartuko, baina Euskal Herri mailan eta estatu mailan ditugun arte garaikide edo arte instituzio publikoak edo fundazioak ere, kultur politika hoien gainean edo hoien eraginez eraiki dira, elikatzen dira, eta ekoizten dute, ez? Orduan, zaila da. Zaila da, nik uste justu antolamendu feminista behar dela, eta kulturkudeak eta feminista badala, baina nik zaila ikuste batzutan, hau etorriko danik instituzio publikoetatik, edo fundazio, dirua daukaten fundazioetatik, baizik eta, antolamendu horregatik planteatzen una hasiera batean, ez da? Pixkat antolamendu jerarkikoa, edo kultur politika, kapitalista etekin politikoa bilatzen duten, horietatik aparte beste egitura batzuentan nik ikusten dudala aukera
kulturaren kudeaketa modu feminista, eta ekoizpena ere, modu feminista batean aurrera egin alizateko aukera. Beraz, kulturgune autogestionatuak, ez nola baita esateko, edo behintzat botere zirkulu horretatik aske daudenak, edo independenteak diren kulturguneak izan daitezke, zure ustez beraz, irten bide horietako bat. Tira ametxe utzi behar dugu, ez dugu gehiagorako denborarik, Amaia Gabilondo, Eneritz Artetxe eta Maider Zilbeti eskerrik asko, irukote, hausnarketa hauek gurean plazaratzeagatik, eta kulturgune feministak zer diren erakusteagatik, eta nola egin daitezkeen erakusteagatik. Eskerrik asko, irukote. Bueno, esan. Denbora gehiago ematen diguzen urrengoan. Eta denbora gehiago hori da esan behar duguna batez ere, bai? Hitz egiten jarraituko dugu urriaren menitzian, simposioan, zeiritza izu Amaia? Bai, hori egunero egin beharko gai bat dala. Egunero leku askotan. Tira, urriaren 19an Bilbon Eusko Ikaskuntzak sinposioa antolatu du, kulturkudeak eta ekoizpen guneetan jarduteko modu feministen arrastoa. Eta bertan, interesa duenak, hor izango du, gaurko solasaliari jarraipena eta beste makina bat hausnarketa egiteko eta entzuteko. Baina egunez egun egin dezagula, ezta? Hori da. Bai, hori da, gutxienez. Venga, jo. Irati Eusko Ikaskuntzako laguna, eskerrik asko zuri ere. Zueri.